Hemen ez dut kaferik zerbitzatzen, kafia hartu egin dut, nire gainontzeko lankidien moura. Hemen beti izan naiz Jokin Leibar, eta beti sentiu naiz Fagor Arrasateko partaide. Sekulo ez naiz sentiu praktiketan dabilen hori edo proiektu egiten dabilen horren moura. Hasi nintzen momentutik, taldeko partaide izan eta sentiu naiz. Talde lanean lagun honek inditu gainera. Fagor Arrasaten Indiako praktikak eta proiektuak eragin zuzena izan daue nire formakuntza profesionalian, eta gaur da eguna Fagor Arrasateko behin-behineko bazkidia naizela. Fagor Arrasaten ez dut kaferik zerbitzatzen. Fagor Arrasaten beste langile bat gehiago naiz.